mat 2019 korrika. Excuse me. Eldu da guztion andereñoa. Adi pasatuko dut zerrenda. Jesui mademoiselle, olala. Fati den soinua zabaltzen dut mundura. Guztiok bat egitea ezinbestekoa. Bakoitzaren nortasuna errespetatzea. Motorrak arrankatzeko momentuko aukera. Gurea, herrikoa, korrika. Tipitapa lortzen merezituguna. Martxan jartzen hasteko egin zazu klika. Ez dugu presarik helburu argi dagota. Pausuz pausu, gure ritmora.